Bueno, nik pentsamentu basa edo kritika dezibilizatua proposatzen dut praktika desobediente bezala. Praktika desobediente bat modernitatearen bortxak Euskal Herrian identifikatuko dituena eta bortxa horiek desmantelatzeko gai dena. Ez? Eta orduan, praktika desobediente horrekin hori da egin nahi dudana, eta batez ere egin nahi dute baita ere euskal gatazka edo euskal dena delakoa beste ikuspegi eta elkarrizketa kritiko batzuekin harremanetan jarri besteak beste, izan daiteke pentsamendu dekoloniala edo kritika transfeminista.